Egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Zierbenan gara, Petronor banderak gaur jokoan, laugarren Euskotren Ligan emakumentzat, eta 37 gizonezkoentzat. Zemaki handia dira hoiek klasiko bat baita, hemengo estropada. Eguraldi traketxa gaurko honetan, atzo Donostian itsasoa haizearekin eta nahastu egin zen, eta gaur ere hemen baldintzak ez dira ez errasak izango. Estropada eremu berez exigentea da, badakitzu hemen lana bakoitza bere kaletik egin behar duela, estropada eremuaren nolabait egoera hori delako eta portu honek hori behartzen duelako, eta mutilak irten dira, neskak ere bai, noski neskak berehala hasiko dira lanean, eta mutilak lehen txandakoak ari dira beroketa lanak egiten baita ere. Eta atzoko egunak ekarri diguna zera da, Oriotarren sendotasuna handia, emakumeen mailan lidertza hartuta orain 5 puntu bigarrenari, alderantziz gizonezkoetan puntu bakarrean 3 arraun elkarte ditugu, lidera orain Santurtzi da, eta Orio eta Donostiarra hortxe burruka bizian, eta liga indartsu, orekatua, batzuk behintzat indartsu hasi dira, beste batzuk zain sendo. Ea zer dioen gure adituak, Ibon Gaztañazpi, egunon, estropada eremuari buruz, zure iritzia, aizetxoare izango dugula gainera. Egunon, Mikel, baita zuri ere, bai zalantzari gabe, aizetxoa, atzore aizetxoa baino zerbait gehiago izan genuen, eta gaurko estropada eremuari zer esan, estropada eremua ez dela errektangulo formakoa, eta beraz, eta hau garrantzitsua da, ontzi bakoitzak, treniru bakoitzak bere kaletik sartu beharko du, eta horrek laugarren luzean hartu beharreko estrategia gizonezkoentzat, bigarren luzean hartu beharrekoa emakumezkoentzat, zeharo baldintzatuko duela, bestetik pare bat minutuan besa izango dute, gaur haizea ekialdetik, laugarren kaletik bezala sartzen da, eta geroan, atzo baino gutxiago, trapailatxoa ere harrapatuko duke. Eta bukatzeko, esango nuke, estropada eremuaz haratago, atzoko estropadak, atzoko saioak, guztiz baldintzatuko duela gaur estropalarien jarduna zergatik, atzo ikeragarrizko pasara hartu zutelako, eta gorputz horiek gaur ikeragarrizko, kastigua ikeragarrizko zigorra hartuta datozelako. Ederki, uretan Sara Gandara dugu, eta protagonistak hurbilduko dizkigu berak, batipat txanda ostekoak, garaile direnekin, eta bukaeran azken protagonista sorta ere bai, eta haietako batzukin hitz egin du beti bezala kai aldean, eta berak informazio freskoa ekarriko digu goiz honetan. Egunon, Sara, zurea daitza. Egunon, Mikel, Ibon, ikusentzule, bai dagoeneko uretan gaude, eta espentza giroa erosoa danik, pentsat, momentu honetan euririk ez daukagu, goizaldeko 4 hasi du, eta ez duetenik izan euriak, baina momentu honetan bai, eta badirudi ateria utziko diola estropadan zehar, ikusiko dugu gu, pres gaude, bustitzeko ere bai. Zuk ondo aipatu bezala, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dut, hemen, dagoeneko uretan ontziak beroketariketak egiten dabiltza, bai lehen txandakoak, noski neskak ere bai, eta gerose euren hitzak ekartzeko aukera izango. Aurretik ere, pare bat trukatu ditugu protagonista batzuekin, eta esan digute gogotsu daudela beste estropada bati ekiteko. Bereziki Orio, Euskotren Ligari dagokionez, 5 puntuko aldea daukalako bigarrenarekiko, eta ikusiko da gaurko egunak zer ekarriko duen, baina ikuskizuna zalantzari gabe izango dugu gaurko honetan ere bai. Haizea aipatu duzue, haizea badabil, eta itsasoa bare ez pentsa, olatua badaukagu, eta zer ekartzen duen gaurko estropadak. Bueno, momentuz itsasoa aipatu du Sara Gandarak, eta momentuz gure buiak markatzen duena da 0,7 metro. Beraz, metrotik bera, baina bestetikan olatua periodo txikiarekin 5,3koa markatzen digu une honetan, eta datuak oraindikan egonkortu behar dira, baina albistea hori da. Eta haitze ufada indartsuak izan dira eta izan daitezke gero ere bai. Bueno, sailkapena ikusi duzue, lehen tokian Orio da 12rekin, Donostiarrak 7, Hondarribiak 6, Donostia Raulagunak 5, eta goazen eskifaiak aurkestera, emakumeen lehiari begira, eta lehenengoz gogora dezagun lehen kaletik lanean, Donostiarra dugula, bigarrenetik Arraunlagunak, 3. Kaletik Hondarribia, eta 4. Kaletik Orio. Eta esan beharrik ez dago,
badirela nobedadeak, badirela aldaketak, eta Donostiarrei dagokienez, atzoko eguna etzen hain ona izan Donostiarra Arraun Elkartearentzat, eta Maialen Arrazolak mugimendu batzuk bai, aipagarria iruditu zait adibidez, Arbeo kanpoan dela, eta Larrañaga, aurrekalari lanetan aritzen dena ere bai, Ibon. Hori da, atzo estropadarik jokatu ez zuten lau estropalari, ikusten ditugu Olatz López, Mireia Uranga, Naro Aurkola eta Maria Mendizabal, eta gero batez ere, tosta aldaketa dezente, eta motxian esan da, atzo estropada jokatu zutenetatik, 7 arraunlarik bakarrik, esango nuke, errepikatzen dutela, tosta edo lantoki. Hor Baborra, Urkola eta Maria Mendizabal sartu dira, Mireia Uranga, brankari lanetan, Urkola, aipatu behar dugu joan zen urte hanketik juntzala, orain Maialen Arrazola helduta, espaldar. Eta estriborrean, laugarren tostan, Olatz López eta Maialen Alkorta, laugarren tostatik, estribor espaldara bialdu. Eta Oiana Zerijo, berriz hanketik. Bai, jauna. Bueno, hau da lehen eskifaia, eta Donostia Arraun Lagunak bigarren kaletik izango dugu lanean, eta aipatzekoa da, hauen apustua, atzoko egunez ondo joan zela, eta gaur aldaketa gutxiago, ez da Ibon, espaldaldean? Gutxi eta espaldaldean, eta esango nuke, entrenatzaile gehienek aldaketak edo gehien mugitzen duten postua horixe dela. Espalda, gaur Baborrean hor ikusten dugu, Jone Urbieta, atzo Mar Larreak, bete zuen tostan eta estriborrean berriz, gaur lanerako, estribor espaldan, hau ere, Nagore Claramont, Nerea Txokarro, lehorrean geratu da, eta gainerakoan, emakume berak, arraunerako eta leku berean gainera. Bueno, Hondarribiari buruz ere esango dugu, erregularrak dira, 3 estropada eta 3. tokian, azken postua momentuz saiestuta, playoffeko postua, eta hemen entrenatzaileak Iker Cortesek aldaketa pare bat. Hori da, aldaketa gutxi Donostia Arraun Lagunak bezalaxe, baina espaldan egin beharrean Iker Cortesek 5. tosta Babor estribor aldatu du, Maider Peñalba sartu da, atzo Ainara Palenzuelak bete zuen lekuan, Ainara Palenzuela gaur aurrekalari lanean, eta Estigezala lehorrean da, eta estriborrean beste aldaketa, hau ere esan da bezala, 5. tostar, gaur arraunerako Ania Perez, eta Alessandra Arellano, gaur atxeden hartuko da. Horra, 5. tostan ikusten dugu, Ania Perez hor, lanerako Arellano lehorre. Eta gainerako estropalari guztiak atzoko leku berean. Bueno, eta goazen liderarekin. 4. kaletik arituko da Orio, Xanti Zabaletaren taldea, eta rotazioekin jarraitza erabaki du. Herrian Gipuzkoako txapelketa izango dute gainera Orion asteazkenean, gogoratu Bizkaikoa Lekeition izango dela, eta lidertza sendoa du gainera, 5 punturekin eta asmoa bai, eta gainera horrek ematen dio lasaitasun gehiago, ez da Ibon, aldaketa rotazio horiek egiteko. Gaur lau egin ditu, hor Baborra ikusten dugu, Maialen Aizpuru sartu da, Garazio Liden gaur 3. tostan, atzo 2. zen, Olatz Agirre Gabiria atzo 5. zen, gaur 4. etorri da, eta Laira Arruti, horixe fresko sartu den arraunlaria, eta estriborrean berriz, Ane Arruti, lanerako, atzo Nerea Badiola Ondarrutarrak bete zuen tostan, eta Leire Garate ere, espaldan sartu da, hor ikusten dugu, Leire Garate, espaldan, atzo Izaro Etxanizek bete zuen lekuan. Bueno, aurkezpenak egin da, momentuz estropada eremua garbi eta eroso Ibon, ez du ematen inolako eragozpenik izango den. Garbi, horrez dago ez motorrik ez zerre, atoi ontzi bat, remolkadore bat ikusten dugu hor, 0 kaletik edo, baina, patroiek estatxak askatzen dituzten erako, atoi ontzi remolkadore horiek eragen dituzten olatuak iruditzen zait, ezer ezean geratuko direla. Bueno, semaforoa itxalita dago, eta orantxe hemen antolaketa aldetik pasatako abisua da, arazo txikiren bat badela, behar bada izan diren euri hauekin, eta litekena da bateriaren bat edo kaltetua izatea, ez? Hau nire kabuz diot, baina zaparra da kalanta bota dituen zaparra da horiekin hori oso litekena da, baina, bueno, bestela legezarrera egin daiteke arazo handirik gabe irtera,
teknikoki dagoen eragozpen hori zuzentzen duten bitartean. Zailkapena nola dugun, Ibon, Oriok nolabait txapeldunaren sendotasuna handia erakutsi du, erregulartasuna ere bai, 3-2 irabazita, eta bestetik Donostiako bi arraun elkarteen artean gora berak, ezta? Donostiara indartsu lehen bietan, arraun lagunak arazoekin azken postuan, eta ara non suspertuko arraun lagunak eta kontxako uretan, ez? Atzo. Hori da, atzo estropada oso ona egin zuen, laugarren kale horretatik, eta batetik kalea ona izan zuen, eta gero egoera aprobetxatzen jakin zuen, eta Donostiarrak berriz asko sufritu zuen. Gauean eta Mikel pixka bat atzoko estropadari bueltak ematen, eta iruditzen zait, esan nuena baino, eta niregatik hitz egin dut, okerrago ingo zela lehenbiziko kaletik joan ziren lau ontziek, atzo, ikeragarri sufritu zutela. Kaleekin eta beti jarruten gara, kalea bakarrik galda, zer da arrazoia edo aitzakia, kalea txar denean, esate baterako, Santurtzi ere lehenbiziko kaletik joan zen, gizonezkoen Euskola Beligan baina, nola baitere estropada txukuna egin zuen. Laugarren gotik aritu ziren, arraun lagunak esate baterako, kalea ona bai, baino kalea ona egin zuen, alegia estropada on bat eginda. Ondarroak ez bezala esate baterako, ondarroa laugarren kaldetik joan zen, baina gehiago sufritu zuen. Hala da, baina hemen kontua da denboraldian zehar, nolabait sosketa bidez erabakitzen diren elementu horiek uste dut orekatzen direla. Garrantzi gehiago du egun bakar batean, txapelketa batean edo Donostian kontxean gertatzen denean edo, baina ligan, emakumeentzat orain adibidez, 12 estropada dira, gizonezkoentzat denboraldi honetan 18, eta gerta daiteke bolada txar bat izatea kale sosketetan eta bar. Izaten dira, izaten dira, eta horiek egon ezina ere ekartzen dute, baina bataz besteko bat baloratu beharko litzateke, eta egia da, hasieran hastapen on bat izateko baliotsua dela, kale sosketetan, eta sorte pixka bat izate hori, beti dala lagungarri, dudarik gara. Eremu honetan ere, ez da erreza asmatzea kalerik onena zen den, eta izenik ez du izango, baina goren maileako entrenatzaile batekin egon naiz, eta, kaleetan zer, eta espresioa ez dut ona ekarriko, baina esan dit, Ibon, arrastorik ere etxeo tartzen da esan diot. Ondo aria izordun, normalean gehien dakitenek horixe esaten baitute. Hemen gutxitan ikusten dugu laugarren kaletik irabazten, baina Urdaibaik hemen laugarren gotik erakustalik alantak ere eman ditu, horrelakoetan, Salomon Erregarena, ez da? Erdiko kale bat, esan, eta erdikoak zer izaten du, itxasoa normalen txarrenak ez direla izaten. Bai, adibidez atzo, lehen komentatukora etorrita ez, Oriok bukaeran, nabarmenki kale aldaketa bat egitea erabaki, eta ongi moldatu ez, eta bukaeran aurkariak asko estutu ez, eta gaur ez dago aukera hori, gaur posibilitate hori ezinezkoa da, estropada eremu hau berezia delako, pentsa ezazue zenbat aldatu den Bilboko portu handia deitzen dena, ez? Eta hau garai batean ezagutu genuen portu txura eta estropada eremua hemen trabeska egiten zen ura, eta erabat kanporantz, erabat aldatu da, hori da. Eta orain hemen izugarrizko instalakuntzak ditugu, eta hauxe da posibilitate bakarra, estropada eremu egoki bat hemen antolatzeko, eta berak badu saltza, ematen du kai artean eta zati handi bat babestua dagoelako, baina hor jo egiten du, eta pentsatu ikusentzuleok askotan ona etortzen direla arraun elkarteak entrenatzera, astean zehar, eta astean zeharrekoa aipatuta atzo, dakizu ze albiste jakin nuen estropada bukatuta gero? Auskalo. Lekitiotik Donostiara joan zirela, astean zehar entrenamentu bat egitera, lekitxarrak. Pentsa ezazu, hori kontxari begirata egiten da, ez? Baina, kasu hontan, orzertza aldaik erabakizuen, Uztailean, eta igandeko estropadari begira, pentsa ezazu, gero nola ateratzen, estropada lekitxarrentzat bikain, ez? Baina, arata guztiz ere, aldez aurretik, hori da, prestatzea, hori da ardura hartzea, kezka izatea, guazen ara, ea zemuz moldatzen garen da, eta begira, gero beste batzutan ez du ekartzen, espero duzun fruitua, baina kasu honetan bai, horrezko txandan izango dira gaur, hori da, gizonezkoen artean. Eremu honen inguruan, ere esan duzu, Mikel, etortzen direla asko eta asko, traineruak probatzera eta doitzera, batez ere poparerako lantzagiro garbi-garbia izaten da,
eta Kontxa atarian eta hemen inguruko talde asko ona etortzen da. Gaur ikusteko ere engainagarria, irudituko zaigu. Treniru bat aurretik Erne bandera gorria banderarekin emango diote irtera, Erne abisuak ematen ari dira. Donostiarra jarri gabe dago. Oraindik ez daude jarrita, baina abisatzen ari da, nik uste dut esanaz, Erne banderarekin semaforo ere keinukari dago, baina agian segurtasun puntua dago, eta gizoneskoi begira hori ondo testatu eta gero, semaforoarekin egingo dute irtera, baina lehiaketa batzordeak hartu duen erabakia egokia zalatzari gabe, ez atzeratzeko eta garoraz jarduteko bandera bidez emate irtera. Puzle joarra, irudituko zaigu lehenbiziko kalekoa atzerago dagoela eta laugarrengoa aurrerago dagoela. Ziaboga lehenago etorriko zaio lehenbiziko kalekoari. Eta orduan askotan ustekabea, estropadaren honetan. Bandera txuria lehorretik. Bandera gorria! Bandera gorria astindu du itsasoko epaileak eta hasi da beraz emakumeen estropada. Petronor bandera dugu jokoan, laugarrena da, laugarren edizioa, eta baita ere, laugarrena liga honetan. Beraz, gaurkoa bukatuta, eren bat egine izango dute, 12 diratan guztira. Eta hori hori adanik branka aurretik sartuta. Bai, eta Hondarribiari iruditu zait, dezenteko pasaiola ateratzea, Bueno, GPS-aren erreferentziak hor izango dituzue lagungarri, eta ez ahaztu zailtasun handia dela bestela bertatik begia erabili eta tegien bidez ikusten den hori askotan engainagarri izaten dela. Gu saiatuko gara beti bezala telebista bidez zuei irudirik egokienak eskaintzen, eta guk ere hartuko dugu gure arraunketa erritmoa. Atzo etxeko lehen ekoizpena izan da, lehen asteburua Galizian eta bagoaz poliki-poliki. Oriok, 10 segundu, Donostiarrari, Hondarribia 3, Arraunlagunak 4. Oso ona, equipo, en 2, ataca de 10, todos a por el Donostiarra gaur beste aurpegi bat erakusten ari da hasieratik, atzo zailtasun gehiago izan zituen, eta gaur ordea tarte gutxi galduta dugu lehen luzean, eta Arraunlagunak alderantziz momentu honetan ikusten duzu datua 5 segunduko galerarekin. Orio dagoeneko. Eta Orio laugarren kaletik sendo hasi da. Bai, arraunketa zabalduta, bigarren minuturako. 37 paladan. Orio torrak. Hemen Donostiarra. Begira, hor mugimentua bada. Aparteko eta itxasa hondirik ez, baina begira. Barrankaldea eta. Hor pestaina jartzeko ere, egun egoki ere ditzen zait. Natalia Tubio. Argi dago Galiziako patroiaren aldeko apustu sendoa egin duela Maialen Arrazola, Donostiarrako arraunlari eta prestatzaile. Arraunlagunak bi traineruko atzerapenarekin. Oriok Donostiarrari 2, eta Hondarribia 3. Donostiarra 35 paladan. Aizeak 10 gorako golpetxo txiki bat izan du hor. Nik uste dut laugarren kaleti bezala nahiko trabez jotzen duela. Orio, estropadaren buruan. Orain babesa galduko dute, Mikel. Larribili orain, Zanbuluka eta Zeontzia. Hor, internatzailea zodiakean. Internatzailearen mezu garbia Zabaletarena. Zabaleta. Horrua ere botako zuen Xantik. Matxada handiz aritzen den gizona da bera, baina hortxe ondo kokatuta agindu zehatza emateko taldeari. Arraunlagunak 7ko atzerapenarekin. Sekula entzun ez nuena, nadeti, 5ko bat. 10ko bat, 5 hori genuen sekula entzun. Bueno, bizitzeko pixka bat. Arraunketa egokitzeko kanpoko ur horietara. Ontzi bateko errentarekin hor kanpokaldean hori jo. Lau ontziak aurrea garbi, alegia palkari gabe, pestainari gabe, estarkirik gabe. Hondarribia 4 segunduko galerarekin, baina Donostiarra oso hurbildu.
Oso una proa. Eta Guazen itxasito. momentuz pentsa daiteke denboraldiari hasiera ona eman diotela Hondarribiako emakume. Gizonek baino hobeagoa. Gizonek irabazi zuten Koruñako lehen jardunaldia, baina hortik aurrera espero genuen mailatik behera. Nola nahi ere, Hondarribiaren aurtengo koraka dau, iruditzen gehienok edo, espero genuela, pasaden urtetik, lau alta, lau baja, Iker Cortese berak esan da, kalitatez talde hobea da, eta gaur ere hortxe, 36 paladan. Bate batea, Eta erabilien gak. Nerea Perez eta bere taldekidekin. Písale. Equipo. Eso es, Y aboga y nos vamos, equipo. Siga esto. Luze oan. Hori, equipo. Hori tartea zabaltzen, Lau segundora. Lau eta bestetik arraunlagunak sortzira, ia 3 traineru galduta. Atzo aurpegi hobeagoa erakutsi zuten. Gaur ontzia, estabil fin. Hor, arraunlagunakeko baborrei irudituko zaie, Donostiarra parean dutela, baina hor, erabat engainagarri gertatzen da. Abizua Biki Pineirori. Hondarribian eusten ari da, eta ea maniobra. Gogoratu, bi luze ziaboga bakarra emakumentzat, itxasmila bat eterdi. Hori jo, 5:19. Donostiarra, 6 Hondarribi 8, orain Donostiarra laguna. Ziaboga hobea iruditu zait Donostiarrarena, hori horrena baino. Olatu. Horiok, Donostiarrak 5:25, Hondarribiak 5:27, Donostiarra lagunakek 5:30. Maniobra ostean, Donostiarrak hurbildu egin dira, 3-4 segundura dira orain, Ziabogan 6 ziren, Hondarribia 7 zen orain 6, Arraunlagunak 11 zen orain 9. Zerbait jandiote hori. Baina horiak aurretik dira, liderrak nagusi. Orain zenin garbi ikusten den, olatua baborra aldetik bezala sartzen da, hor kanpoan ere. Gainen. Orain poparean, Beira jartzen den, maldan bera trenerua. Hori da. Segundutxo bat errekuperatu dute hor bertan. Eta Arraunlagunak 10 segunduko galerarekin, pentsaziteken aprobetxazezkeotan orain txestutu behar zutela, baina ez du ematen, Hori ere piztu da, Ziabogak behar bada ekarri du hor, galera txikiren bat, baina azkar suspertu da. Segundoren bat edo beste, horiok iruditzen da galdu duela, Donostiarrarekin, baina orain poparean ongi ari da. Konpontzen nadez eta konpainia. Eta Donostiarrak ere bigarren postu hori finkatu egin du, Hondarribiari ontzi bat zartu dio, eta Hondarribia eta Arraunlagunaken artean egon daiteke hor burruka, azken postua saiesteko. Olatua ikusten duzue, momentu honetan metrotik gertu, eta periodo txikiarekin, 5,3, segidan datozen olatuak. Orain irudituko zaie, Donostiarrako arraunlari eta horiokoi parean doa zela. Estropada ere munen berezitasuna horixe da. Eta horrexegatik, treneru bakoitzak bere kaletik sartu behar. Oazen ama Guadalupeko hautzira. Equipo! Hori honekin! Atzea! Eso es! Donostiarrarentzat egun hona gaurkoa, bigarren postura itzuliko da nolabait esateko, 4 estropada jokatu eta gauzak horrela bukatzen badira, 4 horietatik 3 aldiz izan dira horien atzetik bigarren. 37 paladan Hondarribia. Eta erne, Donostiarra 2 segundura kokatu da, Ziabogan 2 trainerutako tartea zen eta orain bakarra. Ikusten duzu datua, 7 metro horrendikan asko falta da. Luzer dia. Irudituko zaie orain, horioko estribordei atzetik direla irudituko zaie, Erne atzeko burruka, Arraunlagunak Hondarribiaren parera zartu, 3. postuaren bila doa. Eta Donostiarra, atzetik aurrera hurbiltzen. Atzetik aurrera Donostiarrak hurbildu, hortxe dira. Ritmoak. Luzerdi batean, 2 traineru jandizkio. Hori. 37 paladan, Donostiarra horio. Ara ba, buruan zartu dira Donostiarra.
atzo gizonezkoen garaipena handia, eta gaur emakumeen txanda ote daba, oso luze ona egiten ari dira. Oso ona ere. Oso ona. Atzetik aurrera, traineru bat orain hori. Orain airean. Nola baite, bigarren kaletik ari den arraun ere etorri da, hurbilago lehenengo horren mugara. Orain horiok olatu hartu dira. Hortxe du hori jo. Hortxe du hori jo. Zorkoak olatu baxuagoa, baina luzeak dira. Ondo joezkero, minutu erdiren bat gainean joateko modukoak. Sendotasun handiarekin ari da Donostiarra luze honetan. Pentsa ezazu, Orain 4 segundu horiok lehen 3 estropadak irabazita, hemen da orain Donostiarra. Era bat 0 kalera dator. Estropa ere muak usten diona aprobetxatuz Donostiarra. Orio nola baiteko erantzunaren bila, Adeta Agirre begiratzen, estribor aldera eta eskatzen jadanik venga, eman, ontzi bat aurretik da Donostiarra, Hondarribia erori eginda eta Arraun Lagunak 3. tokian sendotu da. Donostiarra, sendo dator garaipenaren bila, Jaun Andreo, 4 segundu errenta polita du aipagarria, bandera erdia Donostiarrentzat dela esan daiteke une honetan, 140 metro. 4 segundu eder, errenta handia da Donostiarrentzat. Traineru terdi une honetan. Hortxe da, torrekua lehenengoa. Luis Carrilen omenez atzo gizonak garaile, gaur emakumeak, hemen da Donostiarra. Diferentzia gora, 5 segundo. Natalia Tubio patroia, neskak animatzen. Donostiarra bandera. Donostiarra. Esku altxatzen ari da Natalia Tubio, Donostiarra. Bai! Orio bai bigarren liderrak. Arraun Lagunak 3. postuan dator. Eta Hondarribia 4. izango da. Arraun. Horra Luganien eta Traineru Arraun Lagunak. Bai. Eta orantxe bertan Hondarribia 10:50. Donostiarren denbora. Oriok 10:52. Arraun Lagunak 11:05 eta Hondarribiak 11:07. Azkenean 2 segundu eskaseko tartea epaimaian hartutakoa, baina argi eta garbi Donostiarrentzat garaipen izugarria gaur hemen. Oso ona ere, batez ere, itzulerako luzea Donostiarrarena. Horre ziaboa ona eman dute eta segidan olatu bat hartu. Estropadara hori branka erakutsi eta azkenean atzoko rendimendu txarrorren edo emaitza txarrorren, hobeto esan da, arantza atera du Donostiarra, nola gainera. Ze momentu ederra, ze posa, Baialen Arazola berarentzat, patroiarentzat, Galiziatik etorrita, arraunlarientzat, apustu handia egin du elkarteak eta hau albiste ikaragarria Donostiarra elkartearentzat atzoko egunez eta gaurko egunez gizonak eta emakumeak garaile, CaixaBank bandera gizonezkoentzat eta emakumeentzat Petronor banderaren edizioa. Eta bandera hau San Juanek irabazia du aurreko 3 ediziotan, 2014, 2017 eta 2018an. Beraz, arraunlari asko San Juan goiek horrari dira eta haientzat jarraipen badau, ez? Hemen Hondarribiarrak indarrak hartu nahian, indarrak hartzeko puntuak ona dira, baina beste motivazio bat ematen du horrelako erakustaldi bate. Aipatu behar da, lehenengo luzean Oriok garbi jundala aurretik 6 segunduko errenta. Eta bueltan, Donostiarrak poliki jan, pasa, errenta hartu du, Orio bukaeran pixka turbildu, baina orantxe zuzendu dute datoa, 1:64. Segundo 1:64 eunen. Eta zailkapenean orain Oriok 15 puntu, eta Donostiarrak den garaipenarekin 11 puntu ditu, eta Arraun Lagunak eta Hondarribia 7 punturekin ditugu biak. Beraz, gaur berdinketa dugunez, esan daiteke, bi hauen arteko lehia izango dela play-offa saiesteko, ez da? Hala dirudi, asko esatea da, oraindikan 8 estropada falta dira, baina tartea benetan garrantzitsua da. Hemen ari gara ikusten zelkapena, Oriok 11, 3 jardunaldi irabazita, Donostiarrak 11, jardunaldi 1 irabazita.
benetan txalogarri hau, eta bestetik esan daiteke pizgarri bat ere badela lehiaketari begira gaur donostiarraren garaipena ibon. Pentsa, donostiarra 6 segundo galdu ditu, hori horekiko, lehenbiziko luzean, eta gero ditute ziaboga hona eman, olatu bat hartu, hori gero erreakzionatu du, baina batez ere, estropadaren azken laurdenean, orduan txikitu duela, estropada, horra Maialen Arrazola gustora asko. Prestatzaile eta arraunlaria, ahorranketik ibiltzen da. Neskaki, ¿sabéis qué es lo más grande? Que le hemos dado la vuelta a lo de ayer. Eso es lo más grande, porque lo más fácil es hundirse. Y hoy, ¡zasca! Les hemos dado. Eta azkenengo luze horretan buelta eman eta nola gainera, ez? Bai. Egia esan poliki-poliki, ze hori batea da lehenago, poliki-poliki hartzen jungea, eta bukaera bikaina izan da guretzako, beraientzako. Programan entzun dugu, barne lineatinik bai, zuen prestatzailea Maialen Arrazola, neskei sorionak ematen, ontzi barruan, eta esaten balio bikoitza du, buelta eman diogu atzokoari ez da, ala da. Bai, nik uste dut baietz. Osa, zehatzo, pentsatzen dut hartuko zutela, pentsatzet ez, hartu zuten nola ez zuten pentsatzen azkenekoak iristea, eta iritsi zidan moduan, eta gaurkoak ondo etorriko zaie. Ederki, eskerrik asko eta gozatu. Goazen Sara Gandara lankidearen eskutik protagonisten bila uretara. Natalia Tubio pararekin, Muchas gracias. ¿A qué sabe esta primera victoria? Pues estamos muy contentos. O sea, queríamos que por un día bueno, una regata buena. Estamos muy contentos con el resultado, bandera. Y esperamos a ver si es posible. Mejorar el entreno e intentar estar ahí en la pelea. Pues creo que tenemos más de audio, así que sorionak, parabéns. Muchas gracias. Natalia Tubioren posa eta Xabir Zukia hemen dugu, Oriotarren ordezkaria, Irri Fartxu, baina gaurko bigaren luze hori ez da nahi bezala atera, ez, egunon? Haupa, kaixo egunon. Dana ezin da irabazi. Uste gu irabazteko pres gauden bezala, galtzeko ere pres gaudela, eta gaina pentsatzet honea etortzegan danak bezala, zoriona Donostiarrai, segulako estropa induelako, eta espero genuen, Donostiarra beste batzuk bezala, baino Donostiarra aurkari kontrario oso gogorra izango zala, eta oan arteko estropa eremuak oso ez egonkorrak izan dira, ez, Galizitik gento zen, atzoko Donostikoa zesanik ez, hor, historikoki sekulako diferentziak, oantxe alde, oantxe kontra, eta ondorioak atatzeko ere goizek izan, eta gaurko estropan argi gelditua, hemen oso talde indartsua da duela, eta Donostiarra oso indartsua daula. Eren bat joan da ligan 12 estropa da, gaur laugarrengoa da, erregularrenak eramaten du liga beti, eta 3 irabazi dituzue, eta irabazi ez duzuenean, bigarren alde horretatik ondo bideratu duzue aurtengo demoraldia. Bai, alaxe da. Eta gaurko estropadak zentzu hortan, arraunari buruz zerbait dakitenak, nik ez dakit asko arraunari buruz, baino zerbait dakitenak esaten duek gaurko eremua benetan importantea zala, ikusteko, pixkat ikusten hasteko bakoitza nola zeon, ezta? Eta gaurko estropa horren isla izan da, estropa gogorra izan da hasieratik bukaeraraino, eta despiste txikienarekin aldamenekoa aurrea juten da, eta hemendik aurrea argi ibili berra dago eta ojo ibili berra dago. Orain Gipuzkoako txapelketa, erronka berri bat etxean gainera. Bai, erronka berri bat etxean, ilusioa handi zartuko daune erronka, aurrenengo aldia Gipuzkoako txapelketa Euskal Herrikoa intzan, 2012an, eta aurrenengo aldia hori joan egingo dana. Pena da, baldintza hobetan egin behar izatea, ez da? Jendia ezin gonbiatu izana, herrira etortzeko, eta ezin lasai esan jendeari etortzeko. Baina, telebistaz ez da eskeniko. Albistegitan, labur pentsoa. Seiatuko gehan ere aldeuna egiten, eta ilusio handi zartuko dugu zita hori herrin nola ez. Erki Xabier, eskerrik asko, eta segin dartxu. Zuei, eskerrik asko, agur. Gaztainazpi jauna, esan dezagun emozioz beteriko bigarren luze hau ikusi eta gero piztualdi ederra hartu duela baita ere Euskotren Ligak hurrengo jardunaldiei begira. Pentsa dagoen orain arte garaile bakarra izan genuen, 3 estropada jokatu, eta Oriok 3 eta gainera ondroso eta ongi irabazi, eroso irabazita esango nuke, diferentziari txikinena 4 segundu terdikoa izan da, eta gaurre Donostiarrak pixka bat
erakutsi du guztiok neguan eta espero genuena. Esan da esan ari ginen talde hau indartu egin dela, ongi indartu egin dela, eta erakutsi du, hor badela kalitatea, hor badela mamia eta hor badela gaia. Bueno, hor dira Orioko emakumeak, eta egia zan lidertza sendoa dute, 4 puntuko diferentzia, eta Zukiari, ordezkariari esandakoa, ez da, Xabir Zukiari, azken batian tartea handia dala, eta erregulartasuna hori dala, ez? 4 estropadetatik 3 irabazi, eta irabazi ez duzunean 2, horrek markatzen du norabide on bat Euskal Tren Liga irabazi alizateko. Eta gaur ere estropadaren 3 laurdenetan aurretik, eta eta horrelako gauza Xabierrek esan duena, Zukia ez da legia, dena ezin da irabazi, nola eta irabazten ez denean, futbolean esaten denean, irabazi ezin denean, empatea ona, ez da, hemen irabazi ezin denean, 2. zoragarria, Miguel, eta orain, pixka bat estropada zertzen eta bestea, estropada ere hau berezia GPS-aren ere bai. Iruditzen zait, GPS-aren datuak estropada eremu honetan, beste inon ez bezala esango nuke, Galbaetik pasa behar ditugula. 5 segundo markatzen zuen, Donostiarraren alde, azkenean, segundo terdi da, eta iruditzen zait, errektangulo formako eremua ez izateak, GPS-aren gainean ere baduela eragin. Eragin txikitxore bat izan dezake, baina funtsean ederki isladatu du, 2. luzean, atzetik aurrera, Donostiarrak eginiko jarduna, ez da? Eta Donostiarrarentzat esan beharrik ez dago, lehen barnekaldetik entzun dugu, hor ontzi barruko ospakizun horietan, Maialen Arrazola entenatzaileak esandako, ez da? Honek gainera beste balio badu atzokoaren ostean. Egia, galanta, Goitiberakoa. Goitiberakoa, eta, ez dago horrelako botikarik, segurazki Maialen Arrazolak eta haren laguntzaile eta arraunlari denek, atzo etxera eraman zuten buruko min hori arintzeko. Patroientzat gaur Nerea Perezentzat 3 puntu, Nadetentzat 2 eta Natalia Tubiorentzat 1, eta zelkapenean Nadet Agirre 9 punturekin da liderra, Tubiok 6 ditu Donostiarrakoak, gero Nerea Perez eta Andrea Astudillo, baina saririk handiena orain gaurko egunez, bandera da, Petronor banderaren 4. edizio honetan, Donostiarra nagusi, eta 50 denbora gainera, hemen eginiko daturik onena San Juanena da 2014koa, baina estropada eremua hemen ere urtez urte, pixka bat aldatzen joan da, eta hori ere Galbaetik patza beharreko datua da. Baina gaur bandera Donostiarrentzat da, oraintxe ari dira gainera, arduradunen ontzitik hurbil pasatzen, beroketa lana egitera, gizonezkoak, Donostiarrakoak, hor da banderarekin, guztien txaloa jasotzen, nola, astindu gainera bandera Natalia Tubiok, berarentzat, Galiziatik etorri, Ribeira taldetik, Donostiara, eta hau momentu paregabea izango da. Pentsa, urte osoa aurten gainera, urte honek izan dituen berezitasunekin, ze posa, ikusi besterik ez dago, arraunlari horien irribarra noski. Poliki orain ontzira, eta ikusten dugun bandera altxatzen, eta bere arraunlariei, arrauna jasotzeko agindua emate. Bere tokira txopara joan da, Natalia Tubio. Hau dira gaurko garaiak gogoratu, Donostiarrarentzat asteburu ikaragarria, zoragarria joan da, oraingoz. Bi bandera, beste estropada eder bat ere badator orain, gizonezkoen Petronor bandera, 37. edizioan, eta hor nola moldatzen diren, baina momentuz, gizonezkoak atzo, emakumeak gaur, Donostiarrak, goi-goian ditugu, asteburu honetan. Irudi honekin, amaitutzat emango dugu Euskal Tren Ligari dagokion emanaldia, tarte bat gure babeslentzat eta berehala gara gizonezkoen banderarekin, Petronor banderarekin.